Deba zan, lehenengo herrisa, Euskal Herrixan, beraneatzen zan herrisa. Gero hotelak asko zozen. Hasi Miramarren, eta estazio arte, hori zetanak hotela ziren danak. Zauden Miramar. Hotel Monreal. Monreal eta enfrente el Deba. Hotel Zelaia, Hotel Egaina, Hotel Iriando. Danak, kamioko danak zian hori hotela ziren danak. Eta gero, tortzien ere, a los estos, Pentsioak. pensiones. Pentsioak egoten zian. Jente asko etortzen zan pentsioak. Goia de menos kategoria. Pero venían. Bai, Bai. jente asko Eta gero etortzen utxe zan. asko alkilatzen zane. Orduan alkilatzen zan, eta gainera beste bat, lehen orduan zera derecha cocina. Eurak etortzen zuk alkilatzen ziozun itxia habitazioekin, da gero igual zeukitzen ziozun bazkaixa o lo que sea, eta jazta. Bero beste batzuek etortzen ziren derecha cocina eta eurak itzen zeben, sukaldeko gauzak eta de todo, bai. Eta gero orduan zian, plantxadorak, erropa garbitzaileak, eta interinak, eta danetikan, herriko jendia, dan okupatzen zen berarentien kontura. Herrixan industria gitsi izan, leheno gero ja ugaldu izan pixka, baina leheno beranentien kontura. Eta nire amak esaten du, beren eskame ontzanean, aquellos tiempos, ondala egun urtero, zango zen, bere ontzala pastelitxo batien. Eta orduan, etortzen zinen familia bat, txuntxuna jotzera, jutze ziela. Ongit hori zen ematera, eta gero zen mango zioen diru eta txuntxuneruak ere. Irureteko hor uste juten zian, toki sartzera, ikusteko Kristo urtikan bajatzen, la cruz, la corona, dana, eta gero juten zian beste bat zian, zu laga oneri tokisa. Ordu izteko etorri guta, hori etorri, lauterrietan meseterat, o Elizartea, kenden bierrandikan, teneke... Bai, Madriko beranantia zian da. No le torchezan, Bai. eta las pobres chavalas, desde las 2 comiendo allí cacahuetes desde la... Zo gente importantia, asko etortzen zan, Madrikua, Zaragoza, Sevilla, zian, da gero Bilbo. Hoi zian, horko jendia zan etortzen zena. Elegantia. Mutikos korrak ere de blanco, o marinero, beti... De gala. Pardelak ere baso zen, había un cada mangante. Ai, ezin leke. Baina ezautu itzen zina. Herrikoak inakko gendukan. Elegantia zian da, gero bazkaldu eta jantzi eta paseo eta... Hoteletan ere kanpoen biltzen maixak eta iekurak ere. Azuz. Jokuan da, duen serian. Hor zauan ondartza txiki bat, eta intxirrixa izena, eta harrixak. Gura aitatare bai. Horrela, beru ozea baldin gazean junda behen gantzotziluen preskau bat ozea bat hartu ondile goten ziren zogu ondare, hartu tartian aldatu ozeatu, jantzita. Kasetak egoten ziren zuek etzen duen ezautuko, kasetak. Bentanatxo bat alde banatatikan, behian egurra zare zabarra, zeratzeko, eta zakar zen, 2 eskailera. Eta zeratzeko, 2 eskailera jotzeko, horretan ondarra, jantzi. Berantiak eta jendea behatzak eta zeak eta ban aldatzen txuan da. Eta joatxo gertetze ziren da, ureta hon da. Baineruekin da jute ziren haiek eta erakusten zioen iraixan da, baineruak. Gero bainerua laguntzera eta potu aurak hanka garbitzeko, baina eta gero ertetzen zendunean. Toalla con el pinitxa ez, Albornozaki? Eta orduan eramaten zen, traje bainoak ez guan, zuek eramaten dezuen bezalakuak. Zaozin soka batzuek, eta gu sokari heldu, eta hala, olatu da gora, olatu da bera.
guk abarketak indotzen ginen tunelian, eta aldatu, abarketak han zulo batean, zapatak jantzita, kalera. Bastoi horrekin? Bastoia, bendukan zulo batzuek, bastoia zartzeko. Bastoi gabe, eske, guretzeko oso baldarra zen tunelin erditikutia. Baina, askoz denpora gehiago, eta ez, bastoiekin. Familia gainean? Erraien gainean. Eta abarketekin ondo, erraien gainetik? Hombre, abarketekin ondo, zapatatok egin izan du, baina abea gainera, izkin jarrapatuzkero zapatia ibakit zuen erraiak eta abarketak. Tunelin jutu abarketak lagan, jantzia abarketak eta etxera. Alze zuen hor aldapia, osea, debatik gora eta hor ematezio ben egur geixo, arri geixo eta hartzen zuen, jutzen zu batekin, eta gertatzen ziren udan, hola, harien zuekin mendixak erretzazan, porque hor tunel hori, bota den tunel hori, askotan zu hartu zuen, da gure aita jotzen zaintzin jun zerakin da atzeiten da ebitzen zian, ustela bendidan erretzeko, txispon bisokotaz ez zituen. Gure aldean debarat iztiar izuna, istitxungo bezalakoak. Guko apurtu, gukainak harenka, gure etxak zaten zuen. Ez que gu debarak atzetek niko baina guk ez, guk gure etxak zaten zuen. Guk esan gore, arrabizan momentu hartan, kotxina egual da bat, eta erantzun guzu beste bat, zu handixo eta enpaz, baina esan dezu. Jarek de. Mutreko maninelo, beti maninelo ura. Eta esan zen, jazten ere alrebeso, debakuak, beraren tian lotortzen ziren aieri begira eta beti hobeto jantzikia jendia, mutrikuak, jaulak uste zanean, zera kolorezko gauzak egin, mutrikuak errazik adun dabe. Gero alkar. Ekan ondarotarrekin eta diskurso eta tamara, euskaketi igual, baina gero ondarotarrekin beti hobeto abre izan geha. Hobeto arrelatu geha ondarotarrekin. Ez da ikizera itxia. Beti gire ondarrueko tiri ere iso gudarroko. Folian juntatu eta muteko oinez zutenean folia jokatzera eta hemen da zelako pikia, hor zubialdien da. Hoja de lunes a deportiak eta gure etxak. Ekarri hoja de lunes deportiak gure etxak. Da, hoja de lunes da. En el patatal de San Miguel de Motrico. En el patatal. Hori xastuko ziaten heli. Gure etxak. Naixo nuke, oantxe, patatal. Beste batzuk ez daki hori xen ere da gure defenditzen Motrico. Guri debartxoruak, bai. Honek Motrico errak. Honek. Patroni ere, puti ere huen. Maria Madalena etxotan. Bestiak patxazu esan roke marikoia. Debatik Mutriko arrizketan ozitia zituan, Donostiatik trenian torritzen Mutriko arrizketan ondarrutarrak, debarrak, eta itziartarrak zioz ezberen. Nik itziartar egiten dut asko, porque itziarko jendiekin asko tratu egin nuan, eta hemen deben erderaz. Euskeraz, gehixo itziarko jendeekin. Baina debarrak zakamen tarinen tornilua. Kusi aldeek, hori zer hori. Eta burla itxezuen, tarina debarrak, eta Mutriko arrak beste. Mutriko ez da, bat ematetzen guen emezan sermoiak etxeat igual Donostia raiola, abaren bateo, frailen bateo, eta guztu entenitzen da. Gure ama makinere euskera ziren, baina harek esaten zuen, deba beti izan da erdalduna. Zertik handa, zertiko nire kanpotarrak etortzen dielako. Bai, zertikan kanpotarrazko etortzen zian da. Gero erraz kontagiau. Azkarrotzen itziarren amari izan nion. Oain euskera batu bat hain bia da, bageiz esan guzun nire peni ematen dut izan nion. Zeba, bakoitza bere tonilua, beti dakigun nungu edian, hori izketan hori azkoitierra, hori angua. Oain, euskara batu egiten baldin baduz, dino jaingo nungu edian, zaten nionik. Eta hori politia da irutzen nire. Batua, beste gauza da. Dan enteitzeko izango da, baina. Zuretzat politiena... Niretzako bakoitza berrikoa.